bagelak bi eratara. Hori da gure gaurko errezeta, bi errezetak, eta dena oinarritik hasiko dugu. Bagelak gaina bere historia badaukate, eta nola egiten diren ikasiko dugu gaur. Zerekin beteko ditugu, behin bagelak inda euskaguna? Betetzeko, betegarri moduan. Betegarria, erabiliko dugu. Tomatia birrinduta, urdazpikoakin, eta arrautza frijitua. Zoragarria. Bai. Ales, juna puntatzen agar, zenbaten nahi duten hau, eta gero bestea zein da? Eta gero bestia da guacamole pixkat. Guacamole espinaka, tomatia eta irugiarra. Vale. Bi hoie daude, apuntatu ekipo bakoitza zeintzu nahi dituzen. Vale, horrek zer gainean, zeren barruan jungo dira hoiek. Lehenengo gauza, prestatuko dugu pulixa. Pulixa da ama ore gazte bat. Orduan, olako oreak hobeto egongo dira fermentu lakteo batekin. Ura beharrean esnea erabiltzen. Hori da, beti esponjosidadia gehiago eukitzeko. Orduan, erabiliko dugu. Esnia pixkat epelduta. Eta gustora, ez? Azkenean, guk hor legamia sartuko dugu, ez? Hori da. Epela gustora dugu, 30 gradutan ero goxo-goxo goten dira, ez? Temperatura eta gero azukriare, bai. Azukrearekin, legamina azukrearekin naztuta, beti... Bai, parran, ez da berdina, parranda bat Euskal Herrian edo Venezuelan botatzea. Hango temperaturakin goxo-goxo, kuerra botatzea, hemen neguan. Goizeko amarrak. Zuri hori botatzen ditzaizu? Aspaldik ez. Baina Venezuelan? Venezuelan bai, batzetan bai. Baina... Hori ez da. Vale, orduan, zingo du. Orduan, pulixa ingo dugu. Vale. Hortako esnia, vale? Bai, hau egin duen, zein errezeta izan zen? Panetonea? Panetonia. Tonine ogia. Toninen ogia. Guain, azukrea gutxi. Bai, jaten. Hau da bakarri hori da. Legamiak. Legamina prentzauta. Bai, freskoa, Hau ez da bestea. Legamia hautza ez da. Saltzen duten hori bizkotxoketik hori bizkotxoetak, ez. Hau da, ogila iteko eta alagoz. Ogila iteko. Ez que, behintzat ogila da. Begela ogila da. Baina berezia da, eta ikusiko duzue. Dena enoa kontatzen. Jungo geha poliki. Hori da. Guain, legamina. Eta irina. Piskat. Dena, ondo naztuko dugu. Eta hau, bakizue, hemen hobetu izatea bezperatik. Osa, haitiak gauian ez. Gaur rindar bagedu, atzo gauian iluntzian hartu, 8etan jarri hau egiten, eta utzi behar da beti toki epel batian, zukaldian olan eskina batian, ez? Eta gero, hau utziko dugu geroko. Eta gero, hobetu izatea, hauek utzi tapatu gabe. Arnaz hartzeko. Badakizu zertako? Zertako. Hartzeko, zukaldeko... Usaiak eta Ez, usaia ez, haue bizila dago. Eta behar dugu bakteria gehiago. Eta orduan, uzten badiogu gola, irikita, beak hartzen dago. Zukaldian kanpoko, hori bere jana da, bai. Lenguan, legaminak eta olako gauzak, hola zian. Eta hori, temperatura, ez da zetan hola, etxean daukagun temperatura. Bai, hori da, hogeietik gora. Hogeietik gora, baina 30 arte. Bale, gehiago ez. Gehiago ez. Bai, labian ez hartu. Guain, utziko dugu hemen. Izkina baten. Txorieneko saporeak eta gure bakteri guztiak hartzeko. Sartu hemen. Ni lagunduko. Eta, bueno. Ja, hau pizkat paso hori aurreatuta daukagu, eta pulixa daukau. Txatxan! Ez da txorienekoa, hemengoa goxoa baterako da. Baina, bueno, ostra, txof! Mira, sartu. Mira, ikuste duzu, ze aparra eta... Bueno, horri burbuiak. Hori da jaten ibili direla, legamia jaten ibili da, eta... Bueno, gaizki dago esatea, baina bere puskarrak dira.